Izaki bizidunek bete behar asko ditugu bizitza honetan. Baina, bete behar nagusiena denon artean natura zaintzea da. Hala nola, gure ingurumena. Gure lurra, ama lurra. Lurra, ura, haizea eta sua. Ama lurra urte guzti hauetan gu eusten egon da. Baina, bada garaia guk ere gure aldetik zerbait gehiago egiteko bere osasunaren alde. Entzun ezagun ama lurra. Zu zara euskal mitologiako pertsonaia. Beti basoan sartuta, zagozana eta zuri galdetzen dizugu. Zu nola zaude? Temperaturak igotzen ari dira. Egunerokotasunan zer egin dezakegu ama lurra zaintzeko? Berrerabili, benetan behar duguna soilik erosi, kalitate honeko produktuak erosi, behar den bezala berziklatu, telazko poltsak erabiliz erosketak egin, bigarren eskuko erropak erosi, mugitzeko jasangarriena aukeratuz, bizikleta. Ama lurra zaintzea denon arteko lana da. Zu ere batu zaitezke bakoitzak bere aldetik jarriz. Ama lur, zure eskuetan gaude.